bilbidea ikusita, Txapeldunen ligan ohiko taldea, birritan, Europako txapeldun nagusia, eta esan behar da, Europako txapelketen historian, jokatu diren txapelketa guztiak irabazi dituen klub bakarra dela. Erdiaketa, errematea, eta ozta, ezin, baloiari eutsi. Batera bukatzeko. Ezin dezuna da, guk egun batean bukatu, eta besteak jarritzen dute ondikan ere fitxaketak egiten, ez? Eta iruditzen zaitu hori bat egin behar dela, ez? Eta tarte honetan, kezkaz bakarrik zer fitxatu, zer ez galdu. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtiketa eta gutxigatik ez da baloia. Berak ematea eta iruditzen zaitu hori dela gauzarik garrantzitsuena, ez, alde hortatikan. Eta holako talde baten aurka, eta gaina egia da Chelsea erakusten duen jokoatikan maila handiko jokalaria ditu. Zutxitzen hanketan geratu da, Angel Herrera, lehen esaten genuen ari hartzera iritsi, zartako eman dio baloiari Zorena eta Arbeloaren ere bai. Kekuok falta atera ezkerrez baloia zuzenean esira, aurrera jarrituko du Kuo, bikain, eskuinez egin du erdiraketa, eta bigarren jaurtiketa arriskutsua txuri urdinentzat, Jon Martinek egin du, gelditu bikaina Robert Sánchez atezainak. Bai, hor jokaldi ona, aukera ona zen, errematea ona izan da, gertatzen atezainak segulako geldiketa egin duela. Reakzio azkarra izan da. Ondo Kubo, eta ondo ere Jon Martin, erdiko atzelaria. Benetan urte gogorra dator. Erne aukera Oskarsonek, errekortea, eta bikain berriro ere Robert Sánchez. Azken minutuetan Reala erasoan ondo, Bai. 3 aukera oso onak izan ditu talde txuri urdinak. Oskarsonek eraso bat egin eta gero, eta aste asko izan zen zelaitatikat. Nahiko demoraldi gora beratsua, baina ala ere 9 gol egin zituen ligan. Ez da marka makala, hainbat partida Moises Caicedo, Lakuak aurrera, Frantziako selekzioan jokatzen duen futbolaria, Oskarsonek baloia atzean utzi, ondo, ez dutu dorain Angel Herrerak, Zutxic, errekorte bat, baloiari eutsi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera. Behetik, ondo orain, Erne, Remiro. Denborarekin talde modlagarria bilakatu da. Diotenez, Beitia, Kubo, zabalean Aranburu, Oskarsonen pasea jasoko du Venezuelakoak, keinu egin, baina baloiari eutsi dio. Bi zenbakiak. Zelai erdian, Zutxic ageri da, beste aldean Sergio Gomez, aurretik Barrenetxea, Sergio Gomezek aukera eman dio, beste jaurtiketa bat, aukera ona, Realaren laugarrena dagoeneko, eta gola, Bai. gol bikaina, jaurtiketa hortxe da, Kubok. Ukitu, aldaratzean motz, eta ezkerrez. Sekulako gola egin du Jon Mikel Aranburuk. Palestrak atera du baloia, area Tutxitzek eraman, pase aurrera, espazioa, bidea libre, pasea Barrenetxeak, take Kubori, take Kubo gehiago azaltzen ari da erasoan. Carlos Soler, jaurtitzeko keinu egin, Zutxitzen hanketan utzi du baloia, erdiraketa, eta azkenean, urdinek baloia atera dute, ondo estutzen ari da Reala, estu eta larri, Xabi Alonsoren mutilak, jaurtik eta atake Kubok egin, orduan Chelsea ere bortitza, Diego Costa Brasilarraren 2 golek erabaki zuten lehia, orduko hartan. Gaur, lehia berdinduta, eta Chelsea lanean erasoan, Cole Palmer, zemakiarekin, Manchester Cityn trebatu zen futbolaria, maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, nabaritu zen. Risek eta berriro ere, goitik erraztasunak. Aldean hori erakusten zuen taldeak, goiti atozen baloi horietan benetan minasko egite zuela aurkariak, eta hemen gaur garbi ikusten da, ez?
Jo Mikel Aranburu goitik gainditu erraz. Lehen golean ere antzekoa gertatu da. Hortxe, Rhys Jamesek ezin erabilu nahi emerik. Aurrekoan Parisi lanak eman zizkion Superkopa finalean. Eta orduan Realeko gazteak gailendu ziren. Batez ere hori goraipatu behar da, ez? Gazteen lana orduko hartan. Erne, berriro ere area barruan Chelsea. Beste aukera bat. Ondo orain, bere zutoina. Ondo babestu du Alex Remirok. Aurtik eta Dominatzaile Chelsea, bigarrengo zatian. Iruditzen zaite Ealanari inguru horretan gehiago jokatzen nahi dela bestaldean baino, eta bola denen beharra izango du Realak, liga hasiera honetan. Honak zelairatutakoak. Etorkizun handiko mutila, 45. Labia, Belgikarra. Aurkare. Enzo Fernandez, falta ateratzeko prest. Alboko falta. Zuzenean kanpora joan da baloia. Ondarreko minutuak dira. Realak galdu egingo du. Aurreko eta aldala tituluak borrokatu. Premier Liga